Jarduera honetan, behi edo zezena, kale edo plaza batean askatzen da, eta berarekin jolasten da. Animaliak zirikatuz, engainatuz eta amorratuz, guk nahi duguna egitera behartzen ditugu. Jueguen con la vajilla, jueguen con ella, pero no la maltraten. Animalia etengabe jazartzen da jarduera osoan. Eta ukitzea debekatuta badago ere, kolpeak jasotzen dituzten maiz. Gazteei zuzendutako ikuskizunetan, behi gazteak esplotatu ohi dira. Behi hauek hilabete gutxi izaten dituzte, eta askotan urte bete ere ez. Oso ohikoa da, makilekin edo taser elektrifikatuekin animaliak erasotzean. Animaliak bakarrik eta isolatuta gelditzen direnean, beldurra senditzen dute. Jarduera hauetan, animaliak mehatxupean izaten ditugu, eta horrek estres handia dakar. Jazarpen honen ondorioz, animaliak plazatik ies egiten saiatzen dira, eta irteera bilatzen ematen dute plazan pasatako denboraren zati handi bat. Baina, zezen eta behiek, ba aldute hau guztia saihesteko borondaterik. Norberaren oinarrizko interesak defendatzeko borondatea dugula frogatzen duen faktoreari, agentzia deitzen zaio filosofian. Hau da, edozein agentek, oinarrizko eskubidea du bere bizitza zuzentzeko. Animaliek argi uzten dute agentzia dutela. Egoera positiboak bilatzen baitituzte. Eta egoera negatiboetatik borondate propioz ies egiten baitute. Agentzia izeneko faktore horrek moralki behartzen gaitu beste espezieetako animaliak errespetatzera. Antzekoak pairatzen dituzte, entzierroetan ere biltzen diren zezenek. Askotan, norbanako hauek arratsaldean plazan hilko dituzte, Iruñeko San Ferminetan bezala.